Franka sartzen bat, konpontzen saiatzea haitxik, haitxipasu zautzen egin duen. Erritar bat eralde, eta hori galde ez, eta hori dago gona zan, ez da. Txarkulten zan, txarkulten jatan neri, nolea gatza izan zan, kopiatzia jartzia dago, jentilazke bat engan, eta gatzorren ondorioa bat, tamalez amaiare, gordaindu goditzu. Horrek hor arte ez dago guretari, baina bai da egisagu, jugarrek graduan noiz urten logarek hartzelatik, enbizizitu gara nintetzen, biharrian, biharrera, edo barruna edo itxe, eta joate horro edo, eta hori, ikusi dugu noiz otorren, zertasuna ez. Gure esku hori ez dago, baina bai da gure esku aportatzia badurik eta gehitzen gure aldeko ekin gau deskentzen dira, zelantzari dut kontu emasango dira. Ba, sinadure nabe importantia da. Etxe, urbane ofizial da nixen horreko risok beterie diranak, kompetentzia askatzen darak, gure aldeko askatasuna edo inbarren gara du askatzen, ba, horretxen dano, katertako gero, horretxal ere jokagokion kartzelan, eta bera aurrera itxen da ben, da, dekora ez oso luzian, azten gara gau, normaltzen, zera bat egon dut positibo izan.